Pasaden programan komentatu genuen bezala, azken egun hauetan bideojokoi buruzko aurkezpen asko izan ditugu, baita beste aurkezpen mota batzuk egon dira, baina bueno, azken asteburua batez ere bideojokoentzako izan da Summer Game Fest ekitaldiarekin, baita Xbox eta Ubisoft beste batzuen artean osatu dituzten ekitaldi horiek haien artean, egia esan behar dizuet, niri pertsonalki interesa piztu didan jokuren bat izan da Segako Sonic Superstars berria, Sonic bi dimentsioen mundura bueltatzen delako eta gainera pinta nahiko ona daukan jokuarekin, baino denetarako egon dira aurkezpenak, Prince of Persia adibidez, Mortal Kombat berria, denetarik egonda, baita Microsoft ja duela urte asko komentatzen ari zuen Stargate? Zen? Uste dut Stargate deitzen zela bideojokoa, nahiko ikusgarria dela, mundu oso handia planifikatzen ari dutelako espazioan zehar. Azken finean, hurrengo hilabeteetan batez ere iraian eta horrean ikusiko ditugun joku berriak aurkeztu dizkigute. Hoiei buruz ez dugu hitz egingo, baina bai, bideojokei buruz eta hardware berriari buruz zerbait daukagu kontatzeko sarean zehar honetan. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Eta kontu horiek guztiak komentatzeko, beti bezala nire aurrean dago hemen estudioan Borja Arbosa. Arratsaldeon, Borja? Arratsaldeon, Inigo. Esan dut, ez dakit ze Star esan dudan, izena, bideojoken izena Starfield da. Eta ia 40 minutu eman zuten Microsoftekoek bideojoko honi buruz hitz egiten. Por cierto, ekitaldi hauetan ere, Forza Motorsport berria aurkeztu zen. Suposatzen dut, zuri gehien interesa piztu zizun bideojokoa, ez? Bai, teorikoki bai, baina momentuz oraindik jarraitzen dut Gran Turismorekin, Gran Turismo 7rekin, eta beitu interes gehiago jarri dut Formula 1 2023 bideojokoarekin, eta Formula 1 Manager 2023 bideojokoarekin. Nahiko, gauza interesgarria, eta zu konkretuki Antonio Lobatoren fan bat naiz zarelako, gustatuko zaizu jakitea beren komentarioak lehen bideojoko honetan lehen momentuen jarri dutela lasterketak asisten diren momentuan eta edozein mugimendu komentatzeko agertzen da bere ahotsa. Beste bideojoko, pasaren urteetako beste batean bazegoen ere ustut, 2006koan
bai, 2006an uste dut izan zara, Ja ez du gogoratzen, Alonso Mania piztu zenean eta bar, Ja ez du gogoratzen. jarri zuten bere ahotsa, baina esaldi oso konkretuak ziren. Bai, Kasu honetan, uste dut 11.000 esaldi grabatu dituztela, orduan, hainbat esaldirekin... 450 izen esan behar zuen, bakarrik 20 gidariak, baizik eta edo zein pertsona zure, noski, apatar edo profila egiten baduzu zure izenarekin, esan behar du, ez dakit nori irabazi du lasterketa, ezin ditu izen guztiak izan, baina bueno, momentuz, ez dakit etorkizunean, ja badakizu horrelako adimen artifizialekin bere ahotsa, eta ja egin aldugu Antonio Lobatoren ahotsa betirako esan nahi duguna, adibidez, Fernando Alonso irabazi du lasterketa hau, azkenean etorri da 33garrena. Bueno, programa honetan ez dugu bat formulari buruz hitz egingo, horretarako badaukagu beste podcast bat. Geneukagun. Badaukagu ere, La Peluz Podcast. Bueno, bai. Claro. Euskaraz ja geneukagun, gazteleraz badaukagu pizka spam egiten. Euskaraz ja dago. Gurpil beroak hil zen. Rest in peace. En fin, baina badaukagu komentatzeko beste kontu batzuetan, adibidez, Appleen ekitaldi importantea gertatu dela azken egunetan, azken 16 urteetan bezala, Sagarraren konpainiak garatzaileentzako ekitaldi bat egiten du beti ekainean, eta gainera normalean software eta hardware eguneratze garrantzitsuak iragartzeko balio izan du. Kasu honetan, hardwarearen arloan eta, hardware orokorragoan eta software orokorragoaren arloan aurkeztu dute Mac Studio berri bat, Mac Pro berria Apple Silicon chipekin, asko espero zen ordenagailu bat, iOS 17, iPadOS 17, MacOS 14, AirPods eta HomePod eta baita ere Apple TV-rako software berrikuntzak, baina importanteena izan da Apple Vision Pro deitzen den gailu bat aurkeztu duela. Ez que ja, gaur egun ez du softwareen eguneraketa kurrengo belaunaldiak, hau 3 aldiz azkarrago da, hau 4 aldiz azkarrago, hau 12 aldiz azkarrago, hau 500 aldiz azkarrago, berdin zait. Titularrak ez dituzu lortzen horrelako gauzekin. Hau da, zer aurkeztu behar dugu? Gaur egun ze atentzioa deitzen du gehiago. Adimen artifiziala, baina uste dut Apple horrelako arloan ez dauka eserez. Uste dut, izan dela munduan konpainia bakarra edo iaia bakarra adimen artifizialari buruz ez duen aitze egin. Ez da txio bat ere, hau da, eser. Egia da, basaden aurkezpen hauetan adimen artifizialari buruz hitz egin zela, baina egiten dituzten erabilerak esango genuke egiten dute gailuetan bertan, orduan Apple bete egin ditu horrelako gauzak konexiorik gabe, erabiltzailearen pribautasuna babesteko eta bar, orduan Sirin jarri dute adimen artifizialarako gauzatxo batzuk, baino ez dira hain handia. Siri egin duen gauza bakarra adimen artifizialarekin da ChatGPTren aplikazio ireki. Hori da egin alduen gauza bakarra. En fin. Baina horretaz aparte egia da... Baina eske alderatzen badugu Google horekin azken programan kontatu genuen, Google bere konferentzia egiterakoan ze aurkeztu zuen. Adimen artifizialarekin funtzionatzen duen, adimen artifizialarekin eta momentu honetan Apple igotzen da al carro de la última tecnología betaurrekoekin realitate virtualerako. Bueno, ez bakarri virtuala, bai egia da, baina bueno, hau Apple 2013 gaude edo betaurrekoekin, hau da hor ja Oculus agentu zen, HTC Vive, PlayStation eta hoiek guztiak, eta zu momentu honetan esaten duzu, pero de vanguardia total, betaurrekoak.
Bueno, kontatuko dugu zer den gailu hau. Haiek esaten duten mundu erreala eta mundu digitala uztartzen dituen ordenagailu mota berria. Hau ez dira, betaurreko normal batzuk, ez. Hau ordenagailu mota berri bat da. Ojo, aldato, Azken hilabetetan... Ke usaina dauka. Usain daukazu. Zerbait erretzen ari da. Zerbait... Oien esto es el silencio, ¿no? Ba, berdin. Bai. Zuhiltzei agian deitu beharko diogu. Ez, aste honetan ez. Vale, ordon. Gailu honekin konpainiak bete-betean sartu nahi du konputazio espazialaren munduan. Hau, terminologia berri bat da, dirudienez, Macen konputazio pertsonala irauri eta iPhoneak konputazio mugikorrarekin egin zuen bezala. Gailua irekitzean, hau da, betaurrekoak jartzerakoan, mundu errealaren irudiari buruzko interfase bat irekitzen da, eta neurri batekin desindetutanago dago zure aurrean dagoela irudikatzeko. Sisteman zehar zure begiakin navegatu dezakezu, hatzak ukituz elementu bat hautatu eta horiekin gauzatxoak egin ere jakina zure ahotsa ere erabili dezakezu eta horrek esperientzia natural eta erosoa izatea eragiten du. Vision Pro direakoekin ez zaude erabat isolatuta zure ingurutik, norbait hurbiltzen zaizunean ikusi ahal izango duzu eta haiek ikusi ahal izango zaituzte, izan ere betaurrekoek zure begiak ikusteko utziko dute zuk interfasearen ondoan agertzen ikusiko dituzu ere. Funtzio honek eyesight du izena. Hau da, kamarak izan kanpora baita ere. Bai. Ez bakarrik barruan, baizik eta kanpoan. Betaurreko hauek ez dira errealitate virtual, errealitate mistoa, ez deitzen dute. Baina konkretuki ez dira betaurreko normal batzuk bezala, bakarrik pantalla eta beste gauza batzuk badauzkate, baina batez ere pantalla hauek ere daukate kamarak. Bi kamara kanpora eta bi kamara barrura. Barrukoak esan dugun begiradaren mugimendua detektatzeko eta kanpokoak errealitatea zure irudian isladatzeko. Eta baita ere gaminari buruz hitz egin dute kontu honekin. Bueno, batez ere lan egiteko gailu bat dira, teklatu batekin eta track batekin erabili ari izango bai dira. Eta baita ere zure ordenagailuaren pantalla irudikatu dezakezu. Baina baita ere jokutxoak egongo dira gailu honetan. Jokutxoak. Nola ditzen da Appleko plataforma jokutxoak? Arcade? Apple Arcade. Bai. Apple Arcade, bai. Ze bideo jokutxoak daude hor? Zuk dakizunak... A ber, konkretuki Apple Arcade mugikorrean... Arpidetza bat da. Gainera arpidetza bat da. Hau da, ez doainik, Applek doainik gauza bat ematea ja... Apple Arcadean sartzerakoan joku batzuk deskargatu nituen, adibidez ikusiko duzu zen modernak, Fruit Ninja, Jetpack Joyride, edo Cut the Rope. Osea, Apple Arcade honetan... Berriro ere 2013 bueltatu gara. Bai! Orduan, ze egongo da jokuak erabiltzeko Vision Pro honetan? Ideiarik ez. Angry Birds. Vision Pro badago, esan nahi du ere, Vision Pro badago, esan nahi du ere, Vision bat egongo dela, pro gabe. Edo ez. Ez dakigu. Agian Vision Pro honetan jokatu alduzu Angry Birds, zure eskuarekin botatzen hor... Oio bat. Ai, ama. Ikusten dute zeizula asko interesatu. Beitu, bakarri bukatzeko, zein da betaurreko honen presioa? Claro, hori ez dugu komentatu. Komentatu ja. Betaurreko txiketa polit hauek 3.489 $dolarreko presioa daukate. Inigo, zu gogoratzen duzu Googleen betaurrekoak, ez
errealitate virtualeko baizik eta Google Glass. Glass, bai. Eraman alzokatera eta dut. non bukatu zuten? Norbaiten zaborrean. Hau da, Googleekoek zer esan zuten, esperimentu bezala oso ondo, baina ez zegoen merkaturik, eta bueno, ya nos hemos cansado agur. Bai, horrela. Edaki ja zer ematen didan instinto araknido hau, baina uste dut gauza hau titular oso polit bat bezala geratzen da, eta argazkiak ikusiko duzue sarean zehar, bai? baina kitxo. Dakidaran inork erosiko du hau. Bai, eske hau ez da. Hori da produktu ekitaldietara bueltatu beharko genuke, Inigo. Ni Google Glassak bakarrik frogatu ahal izan nituen ekitaldi batean. Bime Hack Dayan, konkretoki. Ekitaldietara bueltatzea... Gogoratzen duzu Bime Hack Day? Gogoratzen dut Bime Hack Day. Ekitaldietara bueltatzea aukera bat bada, eta ez dizut spoilerrik egingo, baina susmatzen dut... Urrengo denboraldean, hau da nire kontratua renovatzeko izango da... Urrengo programan, ekitaldi batean grabatutako zerbait, entzungo dugula, izan leike. Bueno! Izan leike. Vale. Ezin dut berbatu, baina aukera badago. Bueno. Utzi hor usten dut. Bueno, orain daukagun urrengo berrirako, suposatzen dut, Borja, egia esan da, urrengo berria zuk proposatu eta jarri duzu, orduan, suposatzen dut, urrengo sintonia honekin joango dela, baina egia esan da, ez dakit, orduan ni jarri dut. Maiozu botoiari. Emango diogu, venga. Tximinoak esan du. Azaldu didazun mesedez movida hau, jartzen duelako hemen gidoian musika industriak $250 milioi eskatu dizkiola Twitterri editoren baimenik gabe abestiak argitaratzea baimentzeagatik. Bai. Baina ni suposatzen nuen Twitterreko copyright sistemetan edo copyrighta bueno, ez urratzeko sistemetan ja basegoela abestien movidak eta hori da arazoa. Twitter zeukala horrelako zerbait eginda. Eskari hau musika editoren elkarte nazionalak Amerikako estatu batuen NMPA bultzatzen du, 17 editore garrantzitsuenak eta 1700 artista inguru ordezkatzen dituena, hau da SGAE bezalakoa Amerikako estatu batuetan, berdina. Salaketaren arabera, Twitterrek egile eskubideen arau hausteak sustatu eta horien etekina atera nahi die eta Elon Musk plataformaren jabea 2022ko urritik egindako txio batzuk aipatu ditu adibide gisa. Twitterreko egoeraren kontrastean, beste sare sozial, TikTok, Facebook edo YouTube bezalakoa, akordioak lortu dituzte editore musikalekin euren abestiak, normala den bezala, lizentziatzeko. Baita ere bere garaian Twitterrek negoziazio hauetan egon zen, baina uko egin zion lizentzia akordio bati kostu handia zuelako. Eta ondoren Elon Musk sartu zen negozioan eta ja erlazioak, esaten den bezala, ostu ziren, areagotu ziren, baina papeor. Hau da, Elon Musk esan zuen, que os den... Ni esango nuke usteldu direla, konkretuki. Bai, hala ere, justiziak eskubideen kudetzaiei arrazoia eman die tradizionalki. Orduan, demanda hau ez badu indemnizazio oso potolo batekin bukatu, Twitter momentu batean edo bestean akordio bat sinatu behar izango du plataforma honekin eta horrela edukiak lizentzetu. Eskubideen kontua
bestu, azkenean, esan dakoa, beste plataformetan, TikTok, Facebook edo YouTubeen, normala da, pertsonek copyright dauzkaten abestiak erabiltzea, baita normala da ere, Content ID bezalako sistema bat izatea, hori detektatzeko, eta eskubideak dauzkaten pertsona enpresa horiek ordaintzeko behar den bezala, ezta? Bai. Orduan, hau justo Twitterren gertatzea nahiko arraro da, baina dena den gure lagun maitiera Tito Elon, jakingo duz. Badakizu inigo ze kurioso den Elon Musk erosi zuenean Twitter, lehenengo momentu batean dena ziren berriak Twitterri buruz eta kontatzen genuen, gero ja momentu erdizka pasatu genuen non, ez genuen ezer jakin nahi Elon Musk eta Twitterri buruz, eta gero ja sintonia bat aurkitu genuenean, ja sintonia amortizatu behar da. Claro. Orduan programa batean eta bestean eta bestean eta bestean. A ver, sintoniak hemen ere bere koste ekonomikoa daukate. Orduan, aprobetxatu behar dira. Bai, aprobetxatu behar. Eskerrak lizentziak ez dugula ordaindu behar. Bueno, behar, ez dakit. Badakizu zer daukan ere sintonia bat gainera, dirua zuzenean ez, baino lizentziatuta dago. Bere lana kostatu zitzegun sintonia bat eskerrik asko Net Barner. Badauka ere Europar Batasunen berria. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Irratiaren sekretu bat kontatuko dizuet, sintonia honen bi bertsio dauzkagu, bata 3 minutukoa eta bestea 10 minutukoa. Kasu honetan gaurko 10 minutukoa aukeratu dut. Zergatik? Eta gutxi iruditzen zait. 3 berri dauzkagulako Europar Batasunari buruz hitz egiteko. Adibidez, horrela, astearren Europar Batasunak bateriak erraz aldatzeko legea onartu duela. Lege honek esartzen duenez bateria eramangarriak kontsumitzaileek erraz atera eta ordestu ahal izateko moduan diseinatu behar dira, karkaso mugikorren beharrik gabe telefono zaharretan bezala. Hau da, zure mugikorra ireki eta bateria kentzeko aukera izan behar duzu modu erraz batean. Denoko goratzen dugu, nola hori zen posible egitea orain dela 10 urte. 2013an? 2013an voltatzen ari gara. Bai, hau da Back to the Future, total. Bai, horrela da. Eta hori ja bukatu zen, fabrikatzaileak momentu batean erabaki zutelako ja horrelako mugikorrak tapa batekin eta oso erraz kendu alden tapa batekin ja ez dugulako ikusten. Claro, egia da bere arrazoia dauka. Bai, bere arrazoia dauka, altzen duelako bateriak forma raroak izatea eta bateriak berak karkasa batez izatea eta baina hori beste bide batetik ere diseinatu daiteke, berriz bueltatzeko bateria karratuagoetara edo dena delakoa. Beste bidean ere, erabilitako baterien bateriak berreskuratzea ere bideratzen da litioa, kobaltoa, kobrea, beruna eta nikela bezalako mineralak berreskuratzeko gutxienezko helburuak ezarriz. Ibilgailu elektrikoen eta garraiobide arinen baterietan ere karbono aztarnaren nahitaezko etiketa bat sartzea eskatzen du, baita ibilgailu elektrikoen eta industriaren baterietarako pasaporte digital bat ere. Hau da, jakingo dugu bateria hori edo ibilgailu elektriko hori fabrikatzerakoan zenbat kontaminatu da edo zenbat ingurumenari zenbat kalte egin zaion. Ojo, hemen beste eskubide bat sartzen dela, konpontzeko eskubidea. Claro. Pertsona askok, beren mugikorrak edo beste zeinbait gailu, ez dutela aldatzen bateria bakarrik aldatu behar badute. Hau da, claro. Gailu askoren problema bizpairu urte pasatzen denean, eske ja bateria irauten duela egun terdi. Hau da, ez du kargatzen egon behar zara etengabe
etengabe. Mugikorra erabiltzeko. Orduan, horrelatarako ez zenuen orain dela 10 urte mugikor bat, berri bat, beharrezko. Orduan, bakarrik aldatzen badiozu bateria eta ja horrekin mugikorra daukazu, ez como nuevo, baina bueno, erabilgarriagoa eta horrekin izango dela nahiko. Legea gehiengo zabal batek onartu zuen eta orain kontseiok formalki onartu eta Europar Batasunaren egunkari ofizialean argitaratu behar da indarrean sartzeko. Bateriak ordezkatzeko erraztasun hau lantzen bada ere, gailuen konpongarritasuna kontuan hartu beharreko alderdia da oraindik, baita ere Europar Batasunan eztabaidan dagoena diseinu hobetzeko eta piezak presio eskuragarrietan eskaintzeko beharrekin, Borja esaten zuen bezala, erabiltzaileek konponketa sustatzeko. Bueno, beste pausu bat da eta superheroia kasu honetan etortzen da gure bizitza hobetzeko. Bai, horrela da, baita Europako Parlamentuak aldimen artifizialeko legea onartu duelako, deitu diote AI Act, baina bueno, euskeraz adimen artifizialeko legea, sistema hauen garapena eta erabilera kontrolatzea helburu duen araudia. Beste movida batzuen artean debekatuta egongo dira urrutiko identifikazio biometrikoa, aurpegia ezagutzeko datu baseak sortzea eta emozioak ezagutzeko softwareak Europan. Txinan ja erabiltzen diren gauzak, hemen esan dute, bueno, agian hemen ez da oso gomendagarria hau erabiltzea. Sare sozial handien gomendio sistemak ere arrisko handikotzat jotzen dira, hau da, sare sozial eurartu dezakegu puntua soziala bezala. Hau da, Europan ezingo duzu Txinan gertatzen den bezala adimen artifizialen bidez puntua sozialaren sistema bat esartzea. Erregulazioak ere eredu generikoak eta fundazio ereduak edo adimen artifizial sortzaileak bereizten ditu, jakiteko, alde batean ere dagoela ChatGPT bezalako gauzak. Baita erregulazioa esartzeko epeak bizkortu nahi ditu, hau da, lege guztiekin gertatzen dena, que si la transposición de la ley a no sé qué, lege guztiekin kasunetan Europar Batasunaren legearekin gertatzen dena, gero 27 herrialdeetan pasatu behar dela lege bezala. Hori ere bizkortu nahi dute, baita adimen artifizialak sortutako edukiak nahita ez etiketatzeko eta fundazio ereduak entrenatzeko erabilitako datuak zabaltzeko Espainiak egin behar du bere regulazioa eta ustailaren batean hasiko den Kontseilu Europarreko lehendakaritza. Hori da honen beste gako, azkenean lege honek ere parlamentutik pasada eta lehen komentatu dugun bezala kontseilutik pasa behar da legea edo dekretua edo deitzen den edozein movida bihurtu arte eta ustailaren lehenengoan hasten da Espainiako presidentzia Europako kontseiluan, orduan izan leike baita ere Espainia zerbait suposatzen dut gutxi azkenean presidentzia bat delako eta aldaketak egiteko aukera agian ez dago hainbeste, baina hor ere Espainiak bere papera izango du. Eta hirugarren zenbat lan egiten ari naizen momentu honetan, hirugarren berria Google buruz dijoa, Bruselak leporatu egin nahi diolako publizitatearen arloan zerbitzu propioen alde egiten duela. Hau da, publizitatea saltzeko momentua
Europar Batasunak esaten dio Googleri, ojo, bere nagusitasuna neurriz kanpo baliatzea leporat, egiten baliatzen ari duela. Kompetentzia abusiba. Hori da, iragarleek audientzia zabalagoak lortzeko eta publizitate kanpainen eragina neurtzeko erabiltzen dituzten tresnak eta programak dira. Bruselaren arabera, publizitatearekin lortutako zerbitzuen alor horretan negozioaren kudeaketa zati bat besteen esku ustea izan daiteke salaketa hori alde batera usteko irtenbideak. Margaret Vestager esaten duen bezala, Google konpainia legez kanpo jardun zuela baieztatzen badugu zerbitzu batzuk beste batzuen esku usteko eskatuko dio batzordeak konpainiari, adibidez eredu bat jartzearran AdSense, publizitatea saltzeko erraminta hori. Europako batzordeak horren inguruko ikerketa bat abiatu zuen 2021ko ekainean, eta gaur, aste honetan bertan, ohar bat bidali dio konpainia estatu batu harrari publizitatean den arloan bere zerbitzu propiak online biztaratzen laguntzeagatik gaineko hornitzaileen kaltean. Betiko. Bai, uste dut berri hauek ziklikoak direla edo urteetan momentu batean jakiten dugula konpainia handiekin, batez ere Google publizitatearen arloan, baina baita ere gertatu zen Microsoft bere zerbitzuekin, hau da, konpainia batek hainbat zerbitzu kudeatzen dituenean, noski bere zerbitzuei ematen dio preferentzia eta besteen zerbitzuak, kanpo, alde batean usten dituzten, eta hori ezin da egin, eta horregatik horrelako salaketak eta ikusiko dugu isunak edo ze motatako gertaerak edo konsekuentziak agertzen dira. Hori Europako aktualitatean ez dute gutxi egin azken bi aste hauetan. Hau da, como el bueno, el feo y el malo. Guretzat berri interesgarria bateriena, adimen artifizialena, eta Googleko movida bazkenean izun bat jarriko diote, Google ordainduko du izun hori, beste zerbait gertatuko da, ez gehiagi, orduan zertarako. Para este viaje no nos hacen falta estas alforjas, ¿es? Bai. Sin más. Taipatu duzu Microsoft ere mugimendu interesgarri bat egin duena azken egunetan Microsoft Storen Surface gaioetarako ordezko piezak saltzen hasi direla. Apple, Google eta Samsung egiten ari duten bezala. Bere blogean idatzitako baten arabera, Microsoftek esaten du kontsumitzailei ordezko osagaiak eskaintzen hasi dela, joera teknikoekin bermerik gabeko ojo Surface produktuak autokonpondu ahal izan ditzaten. Hau da, zu konponketa bat egiten baduzu eta gero beste movida bat sortzen bada, bermea galtzen duzu. Bermea galduko. Baina hori normala da, hau da, zuke... Baina behintzat hori konpontzeko aukera izango duzu. Beste batzuen artean, Pro 6, Pro Ixa, Pro 8, Pro 9, laptop hiru edo laptop lau konpondal dituzu. Osagai pieza hauekin. Eta hori da, basikoki guztia, beste enpresa batzuk egin duten bezala, iFixit enpresarekin bat egin dute tresna espezifikoak eta zerbitzu gidak garatzeko eta esango dut, eta argitaratzeko. Eta horrekin ere Microsoft pausua eta aurrera ematen du autokonponketaren bide honetan. Aprobetxatuko dut Inigo egiteko pizka bat spam autokonponketari buruz. Kasu honetan hemen Euskadin bizi bazarete, zerbitzu batzuk publikoak agertu dira, adibidez Gasteizen, laguntza egiteko autokonponketan, eta ni jakin nuenez, zu dakizu zein den
Gasteizeko birziklatze puntua reutilizagune. Bai. Vale, reutilizagune, lehenengo urteetan egin zena, zu bakarrik hor, eraman alzenuen, ez zenuen erabiltzen gauza bat, eta beste norbaitei ematen zioten, handiagotu egin dute, eta gaur egun mantentzen dute sistema hori, hau da, zuk edo zer ez duzuna erabiltzen, utzi alduzu hori beste pertsona batek erabiltzeko, baita ere tailer bat ireki dute, zuk zeure kabuz, reparaketa, hau da, konponketak egiteko. Eta noski baten dizute hor tresnak. Orduan, zuen kasua da, eta iFixit edo horrelako sistemak oso urrunekoak iruditzen bazaizue, edo alternatiba publiko bat emanez, kasu honetan hau noski Gasteizeko udala kudeatzen duela, sistema bat da. Ez dakit beste udaletan edo Euskadiko beste zein puntuetan badaude horrelako sistemak, baina hau dakidanez kontatzen dut. Ni beste gauza badaukat kontatzeko arlo honetan, beste ekimen publiko bat ere martxan jarri delako, kasu honetan Bilboko udalan dela laguntza digitaleko guneak, eta gainera bi arloetan egiten diren laguntza praktikoak izaten duen zerbitzua, alde batetik zuzenezko laguntza arreta pertsonal bat izango dela udalaren egoitza elektronikoko edo beste administrazio bateko egoitza elektronikoko izapide espezifikoak egiteko, eta baita ere prestakuntza bezala eguneroko bizitzako izapide eta gestioetan erabiltzeko prestakuntza emango dutelako. Hau egingo da udaltegietan, konkretuki zuzenezko laguntza Deusto, San Agustino, Txarkoaga, Santutxi, Baiondo, Azkuna Zentroa, Errekalde, Zorrotza eta Basurtoko udaltegietan egongo da, eta prestakuntzak antolatuko dira, eta baita ere Bilboko udalak zabalduko ditu zeintzuk izango diren prestakuntza hoiek. Orai, de hecho, hau apirilaren 17an berriz martxan jarri zen piloto bat egin zutelako pasaden urtearen bukaeran, baina honi buruz ez dugu hitz egin orain arte. Kontatuko dizut zergatik. Bilboko udalarekin kontaktuan jarri ginelako norbaitek hau kontatzeko eta honi buruz gehiago sakontzeko eta pizkat doaku publizitatea egiteko honi buruz, eta inork ez digu erantzunik eman. Orduan informazioa ematen dugu, baina jakin dezazuten ere, saiatu garela udalaren norbaitek informazio hau lehenengo eskuko iturriekin, eta ez digute erantzunik eman, beraz, zeure kabuz jakin behar izango duzu. Hori izan da, baina hor daukazu ere, baita ere, zerbitzu publiko oso interesgarri bat. Eta uste dut, hau guztia esan daia, berri askarren momentua izan daitekela, ez da? Guazen! Berri askarrak, sarean zehar. Eta berri askarretan Microsofti buruz hitz egiten jarraituko dugu, Cortana hilko dutelako ja Windowsen 2023aren amaieran. Bai, Microsoftek iragarri du Windowsen Cortana laguntzaile virtualaren aplikazioaren euskarria kenduko duela 2023aren urtearen amaieran. Eta gogorarazi du erabiltzaileek Windowsen eta Edgen ezarritako produktibitate funtzio berrietara jo dezaketela. Amerikako Estatu Batuetan konpainiak 2021an amaitu zuen Android eta iOS-erako Cortanaren euskarri zerbitzu hau eginkizunen zerrendak edo smartphone eta oroigarriak bezalako funtzionaltasunei amaiera emanez. Orain, Microsoft plan berak ditu Windowseko bertsioarentzat. Gaztelaniaz esain nahi nuen que han cortado Cortana, baina ezkera ez du funtzionatzen, así que corta ez daki Cortana, agur Cortana, betirako Cortana, goian bego, ez dakit.
Bueno, gai serioago batean influencerrek medikuntza estetikoari eta kriptomonetei buruzko aholkuak sustatzea debekatzen du Frantziak. Bai, Frantziak influencerren jarduera definitzen eta arautzen duen lege bat onartu du. Bertan, eduki sortzaile hoiei dieta arriskutsua, kirurgia estetikoari buruzko aholkuak eta kriptomonetak sustatzea debekatzen zaie. Araunen helburua, noski da erabiltzaileek Instagram eta TikTok plataforman ematen diten erabilera arautzea beste pertsona batzuengan duten eraginera aprobetxatu egin ditzaketen jardunbide txarrekin amaitzeko eta borrokatzeko. Lege horrekin gainera beharrezko hainbat neurri identifikatu ahal izan dira. Bai influencerrak babesteko, bai kontsumitzaileak baita ere babesteko. Kasu honetan, kirurgia estetikoa egin diote influencerrei eta konkretuki bere edukiei. Bai. Eta azkenik Mercedes-Benzek ChatGPT integratzen du bere ibilgailuetako ahots laguntzailean. Azkenik norbait ideia hau aplikatu du, ez zindu zinetzi. Tresna honen asmo zehatza, zehaztuta ez dagoen arren, luxusko autoen fabrikatzaileak Mercedes-Benz iragarri du Amerikako estatu batuetako Mercedesen jabek, beta, programa bat, eskuratu ahal izango dutela ekainaren 17 aurrera, beren ibilgailuek ChatGPT programarekin dituzten elkarrizketa trebetasunak hobetzeko. Ikusteko dago funtzio hori gidariek bere autoetan bidaiatzen duten bitartean erabili nahi dutela, baina jakina erabiltzaileak mota guztietako informazioa lortzen lagunduko du ahotsa soilik erabiliz, eskuak volantetik eta errepide bistatik kendu gabe. Espero dut, edo suposatzen dut... Bat formulan bezala ez daki zer is faster than you, esango dizu. Suposatzen dut, gidatzeko aholkuak ez dituela... Kendu errepidearen erditik! Bueno, ikusi dut azken egunetan, norbait eskatzen diola adimen artifizial bati esatea non dago mayonesa hitzan N esatea. Non dago, ze lekuan dago? Bosgarrenean, ez? Mayo, N hori, bosgarren lekuan dago. Adimen artifizialak esaten du bigarrenean, osea... This car is a drivable. Espero dut horretarako ez erabiltzea. Titulol. Bueno, azken berri askar hau ja titulol bat izan leike, baina beste bat daukazu guretzat, Borja. Ni baita ere hori pentsatu nuen, baina bueno, hemen berrikuspen teknikoak egiten duen gure Mikel Carmona maitatua nahiago gehiago izan du berri hau izatea gure titulol. Titulon honekin Elisarekin topatu dugu. Oh, baia. Ez gara potere batekin sartu konkretuki Bilboko udalarekin, bi poterekin sartuko gara, venga, Elisarekin baita. Guazen. Bueno, Furzeko San Paulo Elisako kanpaiak 1889an entzuten ziren lehenengo momentuan, eta hemendik aurrera teknologi berri bat sartzea erabakia hartu dute, beren mesak emateko, adimen artifiziala. Aha, nola konkretuki ze... The Washington Posten adierazten dute, mesa hau pantaila erraldoi baten bidez eman zela aldarearen gainean, non mesa ematen ari ziren pertsonen goraberak agertu ziren. ChatGPTrekin mesa luteranoa sortzeko esperimentu bat zen. 50 minutuko zerbitzua, sermoia, otoitzak eta musika barne, Jonas Zimmerleinek sortu zuen, Bienako Unibertsitateko teologo eta filosofo gazte batek. Hau da, mesa guztia eman zuen adimen artifizial batek. Bueno, a ver, esango dizut ere, mesa orokorrean esan duzu protestante izan zera? Luteranoa. Konkretuki mesa kristauen kasuan ez dago adimenarako margen handirik, egitura oso konkretua daukaterako eta gainera dataren arabera ze testu irakurri behar den eta bar, ja aukeratuta dagoerako, orduan, printzipioz mesa emateko adimen asko, a ber...
Ez dut hori esan nahi, bai, ez dute inventiba gehiagirik izan behar, orduan, hortik aurrera, bueno... Berri hau baita ere, jartzen du ze kritikak jaso zituen mesa hau. Pertsona batek esan zuen ez zegoela bihotzik eta arimarik. Normal. Baia. Gora berek ez zuten emoziorik erakutsi, ez zuten gorputz hizkuntzarik eta hain askar eta modu monotoan hitz egin zuten ezen oso zaila, niretzat esaten zuten horretan konzentratzea. Bueno... artikuluak esaten duen bezala, adimen artifizialekin premisa berdina dago arlo askotan. Interesgarria bai, kuriositate bezala. Bere limiteak dauzka baita, orduan, ezer gehiago, ¿sabes? Sin más. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Naino sarean zehar 359 hau, denboraldiaren azken aurrekoa, Borja, beraz, urrengo programan baita ere jakin beharko dugu, urrengo denboraldi bat egingo dugun edo ez? Ikusiko dugu, momentuz hor geratzen da inkognita. Hor geratzen da galdera. Galdera entzuteko, galdera erantzuteko urrengo astean, urrengo programa, zena hasia dauka gaur, galdera erantzuteko urrengo programan egon behar zara, beraz, urrengo programan arte, Borja. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi urrengo programan arte. Eta beti bezala eskerrak eman behar diogu ere Mikel Carmonari rekuspen teknikoan dagoela, baita erratietan dauden ekoizpen eta teknikari taldei programa honen emisioa posible egiteagatik. Urrengo programa zen dugun bezala denboraldiaren azkena izango da. Orduan, espero dugu guztiok berriz topatzea bi aste barru, 13garren denboraldi honi amaiera emateko, 13garren denboraldia, eske ezin du sinetzi. En fin, esan dakoa, eskerrik asko saioa entzuteagatik eta urrengo arte, agur!